No. No. Sí. Hiruk baino ez dute frakinaren aldeko botoa eman, horren aurrean, 256 kontrako jarrera erakutsi dute. Lehen herri kontsultak argita garbi lepoa eman dio proiektuari. Parte hartzea altua egonda, ia 176-koa. Bozkatzeko eskubidea zuten 343 lagunetatik, 260 eman dute botoa. Que tengan un poquito en cuenta, ¿qué es lo que opinamos los de aquí? Yo en contra. Kuartangoko bailarak ezetz esan dio frakinaren erabilerari. Emaitza ez da loteslea, baina ordezkari politikoek esan dute gogor lan egingo dutela herritarren nahia betetzeko. Este ayuntamiento introducirá esta... Iñaki Gilerna Suatzu Kuartangoko alkate jeltzaleak dio, herriaren nahia udaleko arau urbanistikoetan idatzita geratuko dela, edozein administrazio zein aginte judizialen aurrean defendatu alizateko. Eusko Jaurlaritzak 16 putzuren bideragarritasuna aztertzeko baimena eskatu du. Horietatik 5 Kuartangoko bailaran daude. Horregatik eginda bertan lehen kontsulta. Herritarrak ospatzen ari dira emaitza.